bideogida honetan ikusiko dugu beste jarduera mota bat. Galdetegia izeneko jarduera. Bueno, orain artean hainbat ikusi ditugu eta segurazki jardueraren bat gustatuko zaigula eukitzea, ikaslearen ebaluazioan kalifikazioaren bat edo zerbait lortzeko, bai? Horretarako egokina sartzeari magea gure Moodleko ikastaroa, bai? Ikusiko zuen jarduerak gehitzeakon, hemen azalduko zaizkigu ohikoenak, bai? Foroa erabiltze deu, zeak eduki interaktiboke bai, H5Pkok, jokuak eta hori denak erabiltzen diteu, baita ere, eta hemen berasio jutu alima naiz, txatak erabiltzeiteu, bai, orduan, eta zereginak zesanik ez, beti zereginetan badakizu zereginak jarduera jarrizkioz, ikasle batek bere fitxategi bat igotzitela jarduera baten emaitza bezala, eta nik gero kalifikatu ditet. Guain gontan, kasu hontan, laningo deu galdetegiekin, bai, hemengo jarduera honekin, galdetegiekin. Orduan, adibide bat ikusiko deu, hemen dauket sortuta bat, jarduera bat, ikuste zuen, galdetegia, erantzuen zuezei buruzko ondoko galderak. Hemen dauket galdetegi bat, nun hainbat galdera ditu. Galdetegi honek eukitze euske, batetik enea bitarteko galderak. Bai, orduan hemen ikusteet ja, bi personak, bitiken bik ja erantzun duela, ja martxan jarretan euken galdetegi hau, eta jendek erantzun duela. Orduan, ikusteko beste gabe, sartuko naiz galdetegi honetan. Fijatu, galdetegi horren izena baita ere, aditzakin, aditza, eta erantzun zazu, edo beti ikaslei begirako testu bat izan behar duela. Ikaslek ulertu behar du behantzako zuzendutako galdetegi bat edo galdera badala. Bai, orduan sartuko naiz bertan. Eta hemen dauzket bi aukera, bat saiakerak, bi saiakera izan die, posible izango nuke hemen ere saiakera induen ikasleen notak eta ikustea, bai? Eta ikusteko adibidez galdetegi bat aipatzeten zertaz ari naizen, sartuko naiz ikustea beste gabe, bale? Klikatuko hemen, eta sartzen naizen hemen, adibidez galdetegi honek, baditu 3 galdera jarraitut beste gabe, eukitziozke nahi dituten guztik. Orduan, batzu da parekitea ez, posta, ikastetxeko posta zer da, zerkin erabiltze dut, zimbra, ikasgela, Nextcloud, Odeia, Jesus, ikasgela, barkatu, jain beste gauzekin, ikasgela Moodle, eta Odeia Nextcloud. Errore bat aldin badau, errorea dau eta emaitzan agertuko litzeke. Ikustezu bat badaula adibidez, enik galdera bat jarri, ikasli galdera bat jarri, eta emaitzak aukeratzea, ez lotzea. Baita ere, hemen hau da beste aukera bat, Amezketatik 7 kilometro dagoen herria, altzo da, ez da altzo, ez dakit igual da 7 kilometro baita ere. Nik zuzena bezala jarri nun, hola izatea. Horren dauzkeu, galdetegi honetan, galdera mota desberdinek sartzea. Izate aukea, mota hontako galderak, aukeratzeko hitz bat, esaldi baten, edo hitz bat txertatzeko, testu baten, edo egi edo gezurra izeneko galderak, edo nahi duten galdera motak. Orduan, ikusi zuen galdetegi bat ez da zain naizen, ez zerta zain naizen, atzea jongo naiz, eta nahiko banu baitere ikuste eusket notatako galdetegi hau martxan jarrita daulako, orain arteko saiakerak. Noren saiakerak, galdetegiari erantzuten saiatu diren matrikulatutako erabiltzaileak, hau da gure ikasleak. Edo galdetegia erantzuten saiatu ez diren matrikulatutako erabiltzaileak, baitere posiblet agertzea o azaltzea ikuskatzea. Horren, lehenko aukerakin jarraitukot. Emango nuke erakutsi txostena aldatze balimat hemengo aukera, txostena erakutsiko, eta hemen kasu honetan badauzket bi ikasle matrikulatuta, eta hemen ateatzait, noiz hasian, noiz bukatu duen, zenbat demora pasaun, eta zen otategoen ikasle bakoitzek. Hemen 3 galdera zeuden, eta ikuste dugu zeinekin duen galdera bakoitzen ondo edo zein nota atean. Posible da galderak ondo inezkioz puntu zerbait gora jotzea, edo posible da galdera bat gaizki erantzun ezkioz,
zerbait penalizatzea, edo ez penalizatzea. Bale? Hoi gure esku dau, galdetegi hortako galderan konportamentue portaera nolakoa izangoan erabakitzea. Bai, orduan, ikustezue galdetegi bat zer da. Vale? Orduan, honek balio dit, notatako. Goazen, orduan, galdetegi bat sortzea, bai, hemen dauket bat sortuta. Ikusiko du, galdetegi bat sortzeko beste gabe eman nuke gehitu jarduera eta galdetegia aukera hartuko nuke, bai. Goazen ikuste hemen jarri duten adibidez, galdetegi honek jarritako ezarpenak, ja sortuta dau, bai. Edizioa jongo naiz, editatu ezarpenak. Berri bat sortzeko galdera berdinekin goizkizue, Orduan, hemen jartze dugu, galdetegia, erantzun Sueziei buruzko ondoko galderak. Kontatu zaten bezala ez ziren Sueziri buruzko, zerbait jarriet eta listo. Hemen deskripzioa, nun jartzeten notako izango dela, hemen ateatako kalifikazioa, bai, o kalifikazio notako ez balima da, kalifikazioarako izango dela, azaldu. Nahi balima deskribapena azaltzea horrin baiteran azalduko litzeke. Eta ni posible denbora tartea esatea. Jarduera martxan egongoa, eta ni martxan jarriko nuke. Adibidez esateet, gaitukot noiztik, noa. Bai? Edo bestela noiztik noiz amerrien, noiz hasi eta zenbat denbora. Bai? Esateet, honek nahikoa du 30 minutu abiteko. Orduan 30 minutuko denbora jartzeiot, eta listo. Edo jartzeiot, hau, bihar ostirala, goizeko 8:00 martxan jarrikoa galdetegi hau, eta 30 minutu irango aktibo. Bai, gero itxingoa. Orduan ikaslea derrigortuta dau, ordu jakin hortan, galdera hoik erantzutea. Bai, hau da, adibide bat. Nik probak egiten ez, ez dut gaitzen hasiera eta bukaera, eta denbora muga. Bai, kalifikazioa hemen dauket, nahi balimat jartzet hemen gainitzeko kalifikazioa 5 bat behar dela, baina nik ez da jartzea de berdin da. Hemen dutako saiakeratan, nik posibilet jartzea mugari gabe, bai, hau da, ikaslea saiatzea, behin da berriz galderoik erantzuten, hemen jartzeko denbora mota, denbora tarte hortan, bai, eta kalifikazio metoda zen izangoan. Bataz besteko kalifikazioa, lehen saiakerakoa, azken saiakerakoa, notarik altuenekoa. Lehen saiakerakoa baldin bada, ikasle jarri mertzaioa izu, badauzkezuen saiakera egiteko, baino lehenengoa da aintzat hartu behar dezuna. Bai, horrek emango dugulako. Edo beste gabe, azterketa itxura gehiago nahi eman nahi baldin badiozue, basate diozue saiakera bat. Vale? Orduan, diseinu aldetiken, bani jartzea eusket galdera guztik horri baten azaltzea, edo nik ikusi zuen adibide honetan azaltzen 3 galderak horri baten bertan. Itxura gehiago gustatzen lehen mazaizu, erabili. Edo bestela dauket jartzea horri bat, galdera bat. Eta gero, urrengo botoia azalduko zait, sakatzeko galdetegiko bigarren galdera horta pasatzeko. Vale? Orduan hemen ezarpenakin lehiten bezala jokatzet. Esatez baita ere galderan barruan nasteko, askotan izatea ikaslek asko bali mauzket gelan edo bata beste kopiatzeko edo, posible ditut erantzunak eta galderak, denai aldi beren, lehenengo galdera denantzako berdinez izatea, denai berdinez azaltzea, eta erantzuna bali da A, B, C, D, E, A denantzako berdinez izatea, B, 5 aukerak berdinek izatea, baina nastuta. Feedbacka amaitutakon eramatea, bai, aukerak, hemen dauzko aukerak pilo bat, guaingoz utziko deuna, eta hemen eman dezaket feedback orokorra automatikoa, galdetegi osokoa, ez galdera bakoitzekoa, badakizue galdetegi bat osoa dela, hemen nota bat azalduko zaitela, eta gero galdetegi honek ditula, hainbat galdera bere barrun, galdera bakoitzek bere feedbacka eukitzea daukea. Hau da, hemen azaltzen feedbacka da, galdetegi osoarena. Eta da automatikoa, bai? Aipatu bezala, gauza da feedback automatiko aplikazio batek emateiguna, eta beste gauz bat izango litzeke, irakasle bezala, posta bidez, presentzialki, bideokonferentzi bidez, ikasle batei feedback personal bat ematea. Orduan, nik adibidez jartzen gehituko ditut feedbackeko aukera gehiago,
Eta adibidez, jartze bali mat, ez dakit zetarte, 60 ehuneko jarriko deneko 30, ehuneko 50, ehuneko 50. Hau da, 7tik 10 atera bali mau nota, hemen feedbacka zorionak, eta jarriko nuke zorionak, jarraitu horrela, takatakatal, nahi den testu. 5tik 7 atera bali mau, tarte honetan, nahi den feedbacka jarriko nuke, eta 0tik 5 atatzen bali mau, pues, animo, saiatu, ez dakit, holako zerbait jarriko nuke. Bai, orduan, ikusten limazue feedback automatiko bat galdetegi guztina ez dizula behar, ez jarri. Baina askotan, eskerrik asko bat ematea feedbacka betetzea, galdetegi betetzeati bakarrike, ez dago gaizki horrelako mezuren bat hemen jartzea. Bai, orduan beste gabe, gordeko nuke eta itzuliko nitzeke ikastarora. Bai, baino, fijatzeten bezala berri bat sortuet, nik hemen galderak sartuta dauzket, eta ja urrungo pausua izango litzeke galdetegi baten galderak nola sartu. Bai, baina hau, galdetegi baten galderak sartzeko, bideogida luzegi ez egiteko, beste bideogida baten azalduko izuet. Bale?